Kaixo, ongi etorriak gaurko streamera, gaur Euskal Herrian Euskarazko bikiderekin hitz egingo dugu, intzarekin eta sugoiekin. Gabon bai. Gabon, kaixo. Vale, lehen esaten nahi nintzen bezala, Euskal Herrian Euskaraz espresioa edo inkluso talde bati lotuta askotan entzun dugu, baina nagian askok ez dute gehiegi ezagutzen talde horren lana zein dan, zertara dedikatzen, gauza pixkat obioa da, baina nahi balin bazu azaldu zer dan taldea edo zer zein dan. Bai, ni asko nahi zugoi. Nega. Vale, Euskal Herrian Euskaraz herri mugimendua da, oain dela 46 urte, zugoi, 46, 47, Bai, 46. Sortu zana, eta bueno, helburu batekin, euskeran normalizazio prozesua gauzatzia, eta euskeran aldeko herri mugimendu kontzientziazio lan hori egitea. Eta hori urte luzetako ibilbide bat dakana, beste eragile askok bezala bere goraberakin, eta oain dela pandemia garaian egontzan barne prozesu bat intzan, eta horren ondoren batzorde berritu bat gaude, 5 kidek osatze deuna, eta pixkat ja ia 2 urtegoaz jardun honetan batzordekuak, eta batez ere komunitatea saretzen, osatzen, eta euskaren aldeko ekintza desberdinak iten ibiltzea. Bai, pixkat kokatzeko jendea, euskaren alde daude mugimendu ezberdinak, talde ezberdinak, gu gara pixkat talde horien artean, historikoki kalekotasuna edo aktivismoa, pixkat gehien landu dutenak edo, eta hori, pixkat politikoki ez hain zuzenak, kalekoagoak edo. Ezen, azken aldian agian egonda gainera eta mendikan nahi dut, bide batera egonda joera bat pentsatzekoa ja dena eginda dago, ja euskaraz bizi daiteke, gero oldarraldi judiziala gertatzen da. Eta gero egoera pila bat gertatzen dira herrietan, elkartetan, lanean, leku pila batetan euskara jazartzen dutenak, ez? Eta agian da momentu pixka bat kaotikoa zentzu horretan jende askoren buruan dagolako txertatua ideia hori ja dena eginda dago, ez? Ja dena ez da, ja ez da ezer ez egin behar. Eta oraindik gertatzen da pila bat, eta haude egoera ezberdin pila bat Euskal Herri osoan zehar, hori indartzen dutenak, ez? Bai, guztiz, ematen du Euskal Herriko leku askotan behintzat jendea dauken sentsazioa da, jau salbatuta dago, salbatze bidean dago, eskolan ikasten dugu euskeraz, badago telebista bat euskaraz, badago gauzak euskaraz, musika, tal, baina, karo, pentsatu behar dugu gure bizitzan, egiten ditugun gauzen parte handi bat, eta segun lurraldea askoz gehiago edo gutxiago, erderaz egitera behartuta gaudela. Ez da aukera dugula da, behartuta gaudela, bai edo bai hizkuntza horretan egitera. Gurea ez den horretan. Eta hori horren kontzientzia hartzea ezinbestekoa dugu, eta gainera ez hori bakarri, baizik eta hori ez dela kasualitatez gertatzen, ez? Daudela indar politikoak, ekonomikoak, mediatikoak eta bar, hori horrela izateko. Hau da, egon da kriston borroka euskaren aldekoa, urte askotan zehar borroka horren bidez lortu dugu pixkat mirari bat edo, dela munduko hizkuntza gutxituen artean, gara gutxietako horiek, gutxietako bat berreskuratze bide bat hasi duena, baina oraindik gaude oso urruti hizkuntza egoera osasuntsu batean eta gure komunitatea egoera osasuntsu batean egoteko. Orduan pila bat falta zaigu oraindik eta gure egoeraren kontziente izan behar dugu. Bai, eta hori da, askotan igual instituzio publikotatik da lasaitasun mezuak edo dana ondo dago, hori zabaldu izan da. Eta bueno,
azkenian horrek dakarrena da, hori zugoik aipatzezuna, ez gehala zapalkuntza horren jabe, bueno, ez gehala jabetzen behintzat horretaz, eta horrekin kontzientzian ahultze bat. Bai. Eta gainera, nire ustez, kasu askotan adibideak ere egiten du, ez? Norbaitek, ni orain dedikatzen naiz tutorialak egitera euskeraz. Ez ditu inorrek ikusiko tutorialak, baina zergatik egiten ditu tutorialak euskeraz, dauka arrazoi bat. Ta zuk euskeraz ikasten balin baduzu zerbait egiten, pentsatzen dut probableagoa dela gauza hori euskeraz burutzea. Zuk ikasten balin baduzu, zuk asoziatzen balin baduzu zerbaiten ikasketa prozesua. Beste hizkuntza batekin, probableagoa da hizkuntza horretan aritzea, edo, hizkuntza horrekiko gertutasuna sentitzea. Orduan, tutorialak egin behar dira euskeraz, precisamente, gauza horietara oitzeko euskeratik, ez? Eta iruditzen zait, asko esaten da azken aldian, erabilera falta dala, ezagutza badagola, erabilera falta dala, eta iruditzen zait hortik handaukala, ez? Pixka bat. Ikasten ditugulako, sozializatzen gehalako, harremantzen gehalako, espazio erdaldunetan, edo, erderekiko menpekotasuna dutenetan, eta orduan ez ditugulako gure zaletasunak, gure interesa, gure gauzak, eremu askotan euskaraz garatzen, ez? Guztiz. Eta, esan duzu, ez? Tutorialak egite ditut euskaraz, eta segurazki ez ditu inorrik ikusiko. Ez, karo, jende gutxik ikusiko ditu, baitare oso bakarri gaudelako, askotan, ez? Euskararen aldeko borroka bakoitzak eramaten dugulako oso gure espazio pertsonaletik, ez? Hainbeste individualizatu da dena, non euskaldunok ere, gure euskalduntasuna eramaten dugun oso individualki. Eta orduan, guk esaten dugu, euskaldun izatea bakarrik da oso nekagarria. Orduan, horregatik saretu behar gara, eta gure kanal hori ez da ezagutuko, bakar bat, tanta bakar bat itxaso zabal batean, oso gutxi delako, baina behintzat Euskaldunon sare gerota indartsuagoak osatzen baditugu, eske hor bai hasi gaitezkera egiten gehiago, ez? Eta bai sarean eta bai kalean. Bai, askotan esatea, ez? Hizkuntza bizi bat berdala, eta hizkuntza bizi batek dazka tutoriala, dazka saria, dazka kalia, esparru dana dazka, orduan, hori, borroka bide askotatik indaiteke euskeran aldeko borroka hori, eta inberkoa. Eta pixka bat hemen bildu gaitun kontua aipatzeko arrotze astea deitu dezue, urrengo astean hasiko dana, 22-tik 28-ra. Zergatik arrotze astea, eta zergatik orain ez daki daukan erantzuna, baina zergatik arrotze astea, bai? Bai, badu erantzuna baita. Intza, hasiko zara? Bai, pixkat izan zen baita ere, Euskaldunak, gero izan zen, kasualitatea edo behin baino gehiotan galdetu dugu baita ere, korrikakin loturik badakan, danok kontzeptu berdinan atzetik gabiltza edo, izendapen berdinakin. Eta nik uste, azkenean diagnosi berdinetik dela, alduntzeko behar bat, askotan, udaraldi honekin da ikusten, beste diskurtso batzuk dabiltzala indartu eta harro, eta horren aurrian, bazeola komunitate hori indartzeko, lehen aipatu duzu askotan oso bakarrik, euskalduna bakarrik izatea, oso gauza zaila dela, eta orduan, hortako dei bat bada alduntzea, baina alduntzea maila kolektibo horretan, eta bai, pixkat alduntzea arrotze kontzeptu horrekin lotuta. Bai, eta baita ikusten duguna da guk, euskeran aldeko mugimendua azken urteetan zehar, asko zentratu dela instituzioek, ez? Euskeran aldeko politikak egiteko eskaerak egitera bideratzera, eta zentzu hortan adostasun sozial zabalak lortzera, eta gero adostasun sozial horiek maila politikora eramatera eta bar. Horrazten duguna da, bide hori hartzen dugunean,
marko geroz eta itxiago batean izten garela, ez? Eta marko instituzionala da hau, baina guk nahi duguna da hau, ez? Eta Euskal Herrien euskarazek nahi du pixkat hori berreskuratu, ez? Esan, eske ez dugu nahi ez dakitz mailako hizkuntza eskakizuna bakarrik, ez dugu nahi ez dakitz hori bakarrik ez, hori ere bai behar dugu noski, baina behar dugu Euskal Herri euskalduna, eta hori da lortu nahi duguna, euskaraz bizitzeko eskubidea dugu Euskal Herrian, eta hori esan behar dugu, kontzientzia hartu behar dugu, ikusi behar dugu baita ere zeintzuk diren gure etxaiak, hau da, euskaraz bizitzea ukatzen diguten eta estrategikoki planteatuta dutenak euskara desagertaraztea, bere interes ekonomiko eta politikoak lortzeko, orduan hori guztia norbaitek esan behar du. Eta hori, pixkat guk hartu dugu paper hori, eta uste dut beharrezkoa dela momentu honetan hori ere bai. Importantea da zabaltzea, gerozta jende gehiago konbentzitzea euskararen komunitatea batzeko, baina baita ere behar dugu gure burua pixkat maitatu, eta gure eskubideen jabe izan, eta kontzientzia hartu eskubide batzuk baitugula, eta hori gauzatzera goazela, ez? Neri gertu zei gauza bat, ezakit konpartitzen dezuen edo ez, pentsatzen baiet, baina. Azken hilabetetan egon naiz, ikastaro batean Interekin koinzitu nuna euskararen historiaren inguruan, eta izlari ezberdina zuen, eta izlari batek liburu bat aterazun, liburua irakurri nun, eta zan euskalgintzaren inguruko azterketa, ez? 2016an gariko goiko etxe uste, zala idatzizuna hori. Eta superinteresgarri iruditu zitzaidan, inoiz hitz egin ez nun, eta inoiz guztiz nere sentitu ez nun jendea, zegoela nik egiten nunaren, edo nik nere esparruan egiten nunaren oso antzeko analizia egiten, beraien esparruetan. Eta nola zeuden, jende pila bat, gabezi berdinak remarkatzen, bakoitza bere esparruan, baino elkar konexio hori gabe, ez? Eta, nola zeuden, nola ikustitezken gabezi batzuk oso euskalduntasunarekin dijoazenak, oso euskalduntasunaren bizipenarekin dijoazenak, baina bakoitza bere esparrutik. Eta alde horretik, ni atera nintzen liburu irakurtzetik super konbentzitua saretzearen kontzeptuan, porque ordura arte, nik pentsatu nun libura irakurtzen, orain arte ez ditut ikusi berdintzat, ni beste esparru batzutan ibiltzen naizelako, baina eskei dazkagu arazo berdinak eta daukate probablemente jatorri berdina, ez? Izan da ere forma ezberdinak, baina eta hori superinteresgarria. Oso garrantzitsua euskararen inguruan eta zentzu horretan ere saretzea, bai. Bai, azkenian taldiak indarra emateizu esparru guztitan. Eta egia da joera danak gaur egun individualizazio batea garamatzala, eta horrek ahuldu ite gaitu euskaldunak, eta beste hainbat kolektibore bai. Eta ze nolako gauzak ari dea antolatzen arrotzastearen inguruan, nik dakit gutxi gora, Arkakusok esaten du, ze garrantzitsua elkar konexioak egitea, jate digo, bai. Ze gauza ari dea egiten, edo ze gauza ari dea antolatzen, bakizue, baukazu horren berri, nolako gauzak antolatzen nahi diar? Edo gauzako apremaz dagoen, edo, ez dakit. Bai, a ber, gu arrotzastari begira, gaude, 5 ekimen nazional antolatzen, hau da, aste hortan zehar egingo ditugu 5 ekimen nazional, eta gero, hortaz gain, herriz herri, auzo eskualdez eskualde, antolatu dira sareak, batzuk dira Euskal Herrien euskarazeko kideek osatutakoak, eta beste batzuk arrotzea astera batu diren jendearenak. Eta tokian toki ikusi da ze behar zeuden edo ze lehentasun dituzten eta horren araberako ekintza motak eta ekintzaren mezuak erabaki dituzte. Leku batzuetan kirol eskaintzari buruzkoak, beste batzuetan
udala ordenantza euskalduna eskatzeko, beste batzuetan besterik gabe euskaldunon harrotasun hori indartzeko eta konplexua gainetik kentzeko mezuak zabaltzeko, osea, beste batzuetan kale paisaia euskalduntzeko, osea, leku bakoitzan erabaki dute bertako euskaltzaleek gure laguntzarekin edo gure, pixkat horregon gara laguntza eskaintzen, bultzatzen, eta karo, ez dugu publiko egingo oraindik, pixkat sorpresa mantentzeko eta astean zehar hori mantentzeko, baina, denek komunean dutena edo amankomunean dutena da, kalean izango direla, eta kalea modu zabal batean ulertutak, sarea ere kalea da. Eta hori, pixkat behar genuelako kaletasun hori berreskuratu. Eske, berez oso ariketa potentea iruditzen zait, ez esatea beste ekimen batzutan egin izan da, ez dut esaten asmotxarrez, simplemente egin izan da, pues, dinamikek horrela eraman da, hau egin herrietan. Eta hori beharrean, sektore bakoitza izatea, sektore bakoitzak pentsatzea, bere sektorea nola dagon, bere sektorea nola zeharkatzen duen euskarak, eta hor nun jarri begira da, ez? Da hori superpotente irutzen zait, ariketa bezala taldeentzako baitare, ez? Gu ere, hau ere pixkat horrela esan behar da, astelenean emango da ezagutzera eduki sortzaileok egindako irakurketa bat, eta klaro, horretarako lehengo, komunean jarri behartzen, bakoitzak nola ikusten zuen kontua, ez? Eta izan da elkarrizketa interesgarria. Eta oso plantamentu guaia alde batetik jendea parte sentitzeko, eta bestetik hori autoazterketa horrek ere ematen dizulako, ez bakarrik astuntarako, baizik eta gerorako ere begirada bat, ez? Eta hori oso guai da. Bai, azkenean igual komplexu gua da, suposatzen da, zuk esan dezuna, hausnarketa bat, ingurura begiratze bat, ze falta, ze gabezi dauden identifikatze bat, baina gero egia da, berazgarriagoa dala, bai zure sentitzezulako aldarrikapen hori, eta gero horren aurrean aldaketan bat lortze bade zure, zure egunerokoan eragingo un aldaketa bada, zuk lortu dezun aldaketa bada, beste gauza bada, beste indar badaka. Eta esaten inuna, hau ez dela arrotza astea, ez da gizer arrotza asterako, eske da aukera bat, plaza bat, aste bat, elkarrekin motibatzeko bertako edo gure inguruan ikuste ditugun gabezi horietan eragiteko, eraginez. Hau da, ikusten dugu gure auzoan dagoela ez dagoela mediko euskaldunik. Orduan, goazen hartzera egoera hori eta hori iraultzeko, egoera hori iraultzeko kanpaina bat bultzatzeko. Pues venga, mediko euskalduna behar dugu. Eta da, ikustea, ez? Pues begira, Iruñan ari dira, ontan borrokatzen. Ez da ginon ari dira, ontan borrokatzen. Lapurdin, ontan. Gasteizen, ontan. Baztanen, ontan. Orduan, horrela, motibatzea elkarrekin, hemendik aurrera, borroka horiek pizteko, berpizteko, indartzeko, bultzada bat emateko, hori da, bultzada bat. Eta nik ere ikusten dut, kontua, nik zuekin ez daukat superharreman ez du, orduan nagien, esate ditut gauza batzuk, eta zuek ez zaudete ados, esan, ez bat zaudete ados, printzipioz bai. Gure artean ere ez gaude guztizados, así que... Referentzia sortzen ditula baitare, esan nahi nun. Azkenean, nik uste euskaren munduan, hori sarean asko nabaritzen dugu, baina iruditzen zait bizitzan orokorrean gerta daitekela, falta zaigu askotan ikusgarritasuna. Eta euskara leku askotan dago zokoratua, edo esan ningoet, elkarte batetik atera naiz orain, eta elkartean nengon, eta nintzen euskara zekina. Nintzen euskara zekina. Orduan, hor, ez da, askoz taliagoa da, egin behar dezu, kriston lanketa bat, erdaldun jendearekin
erdaldun jende zinguratuta egin barrazu kriston lanketa bat euskaldun jendearekin egina, bueno, ez dago egina, baina erresagoa dana uler dezaketelako, eske neri oso zaila egiten zait erdaldun bati esplikatzea zer den euskaldun izate Euskal Herrian. Eta iruditzen zait, horrelako gauzak egiteak, arrotzea aste honek sorditzazkela, referentzia batzuk sorditzazkela, edo kontzientzia hartze batzuk, porque baitare hori bilatzen da, ez hori da konpromezuak hartzea, eta jendeak pasatzea, okerrez banago, Euskararen aldeko jarrera positibo bat eukitzetik, konprometitzera, ez, Euskaraz bizitzera, eta hori. Eta iruditzen zait hortarako adibideak eta oso ondo funtzionatzen dutela. Osea, hor argitxo batzuk egotea, zeintzutan islatua sentitu zaitezken eta esan dezakezun nik ere nahi dut. Nik ere edo nere ere mura eramango dut hau edo, ez? Eta orduan jutea pixka bat pizten. Eske bai guztiz, eske hori da behar dena, ez? Argitxo horiek piztu, tokian toki, sarean sare, osea, zuek egiten ari zaeten bezala, hori, jendea motibatzeko, osea, hau da, hasiera bat, da proba bat, esperimentu bat, baina hori da asmoa, osea, asmoa da ikustaraztea, ikusgarri egitea, ja egiten den hori, eta astebeten zehar kontzentratzea, esperientzia ezberdin horiek, korrika zoragarria, baina, karo, korrika egitea nahiko erresa da, baina korrika egitez, Euskararen alde gaude, eta korrika egiten dugu batzuentzako erresagoa, besteatzuntzako erronka handiagoa, baina alde egotetik egitera, ez? Zerbait egitera. Zuk esan duzuna, konpromezuak hartzera. Ni neretik zer eman dezaket Euskaren alde, eta baita ere, Euskaldun bezala nere alde, ez? Osea, nere buruaren alde, ze askotan, gaude, osea, diglosia esaten dugunean, diglosia ez da bakarrik ematen kalean eta lanean eta bar, ematen da gure buruaren barruan baita. Eta hartu behar dugu kontzientzia baita ere, Euskara dela gure identitatearen parte oso garrantzitsua, eta askotan gure identitate horri traizio edo egiten diogula behartuta, kontestua behartuta, eta gure gaitasunak behartuta. Askotan gure identitatea da gure erosotasunaren aurka doan zerbait, ez? Eta osea, hor gurutzatzen dira gauza pila bat, baina hori da, txip hartzea, Euskalduna gara, Euskaraz bizi nahi dugu, baina zer egin dezakegu hor norabide hortan eragiteko, ez? Nik jarret, adibide bezala gauza bat gertatu zitzaiguna, neri eta lagun bati eta neri, elkarrizketatu gintuzten ETB-en, ¿vale? Aterazan lehengo euskarazko manga, eta elkarrizketatu gintuzten ETB-en, horri buruz hitz egiteko. Eta bi gauza gertatu zian. Lehengoa izan zen, esan zigutela euskarazko lehengo mangari buruz, erderaz itzengo genuen. A ver, ez esan garen nion, sin más, baina hori eta gero kafea hartzen, laguna eta biok, esan genuen sortu behar dugu komunikabide, blog bat, vale? Sortu behar dugu komunikabide bat, hortaz itzen goguna euskeraz. Izan ere, balio du bi gauzetarako, bat, saretzeko, mangazaleak eta animezaleak euskaldunak, eta bestetik sortzeko referentzia bat, Euskal Herritik behiratuko duna. Eta emango diola garrantzia euskarari, eta, osea, hitz egingo dula euskaraz, baina emango diola garrantzia euskarari, eta ikusiko duna mundua Euskal Herritik. Eta hori oso garrantzitsua, eta hori absolutamente gauza guztitan ikusten den zerbait da. Osea, horrek dauka isla bizitzako esparru guztitan. Osea, nire exak gantxiloa egiten du. Flipatzen dugu gantxiloak. Eta dena, gantxiloari buruzko guztia, gazteleraz hartzen eta bera euskalduna. Gantxiloari buruzko guztia erderaz hartzen zuen. Egin, benetan, deialdia, Euskal Herriko gantxilo zalei, egin gantxilo komunitatea euskera. Ez que da super iraultzailea. Osea, maten dut tontakeri bat, baina da oso iraultzailea. Sortzen dulako txipaldaketa bat. Eta gainez, motibatzen zaitun hori, plazer horrekin lotzia euskera kasu hontan,
oinarrizkoa da. Azkenian, gustatzen zaizun gauza horrekin lotzezunean, horrek sortzeizu, eta baita ere, gantxillo talde bat sortu ezkeo, hor lagun talde bat sortzezu, euskeran inguruan, ez horiek gantxilloan inguruan, hori, sare hori. Eski, garen bezala, ez? Osea, askotan, da, baita ere obsesionatzen gara, ez da bizarra euskeraren alde, ez? Osea, guazen guretik egitea, ez? Garenetik. Gaizki, berdin du, osea, ez dut egiten euskera perfecta, berdin du. Osea, ez dut egiten gantxillo perfecta, berdin du. Zuk esatuzuna, komunitatea sortu komunitatea guretik, osea, alienazio hori gabe, ez? Ze askotan hori, inglesez, gazteleraz, eta azkenan globalizazioak ekartzen duena hori. Geroz eta komunitate globalagoak behartuta daudenak ingelesez edo gazteleraz, osea, hizkuntza hegemonikoetan hitz egitera eta hizkuntza hegemonikoetan gozatzera. Eta horrek sortzen digu kriston distortzioa, ez, gure barruan. Gozatzen dut nire ez den hizkuntzan, baina eske bagaude hori. Eta arrarotasuna sortzen dugu gan. Claro. Gure hizkuntza ez da balekoa, edo eske zergatik izan behar naiz ezberdina. Ez, zuze euskalduna, jazta. Ez ezberdina, ez euskalduna. Jazta. Hemen, ari da txatean jende idazten, eta esaten du Jokinek, esaten du, gaur euskaltegian aritu gara astrologiaz eta numerologiaz, jolasean eta barrezka. Eta gu geu ez ginen gai hortaz aritzeko euskaraz. Oso referentzia gutxi genituen horri buruz, horoskopari buruz, adibidez, euskaraz, eta pena. Eske dago mundu oso bat irabazteko, benetan. Eta, ni saretik natorrelako, baina sarean hori da, erronka nagusienetako bat hori da. Eske nik uste nire diskursak daukala asko zuek esan dezuenarekin, dala. Zenbaki gutxio eta flipatu gehiago. Osea, ez? Zer flipatzen zaitu, benga, pues goazen hori irabaztea. Oso ondo daudela zenbakiak eta balio dutela gauza eskotarako eta dokumentoak egin behar dira eta guzti hori. Baina falta da pasioa, falta da esatea, ez? Eta hori, sarean hori da erronka nagusian ikuste. Jendeari esatea, hemen daukazue, por cierto, ikusle entzako, hemen dago holako simbolo bat jartzen dula ZNITV Play Storean eskuragarri. Hori aplikazio bat batzen dituna euskarazko eduki sortzaile, ez dakit guztiak, baina detektatu ditugun guztiak, daude 200 piko. Eta da aplikazio bat ikustarazteko hori, euskarazko eduki sortzaileak, basikamente, lehen esan degunagatik, bestela ez dituztela, bestela bakoitza bere bolara junda, oso ikustezinak dialako. Eta hori. Bai, hor pasioaren esate duzunan, da, egia, tio. Gure bileretan, herri, eta edozein mobidarekin, egiten dituzunan bilerak eta bar, askotan jendeak jatzen ez, jende gutxi eta, egia da, gutxi gaude momentu hontan, edozein mobidetan. Orokorrean gutxi gaude. Baina, eske, askoz garrantzitsuagoa da gutxi hoiek, benetan sinestea egiten duguna, garatzea zerbait gure barrutik ateratzen dena eta behar dugun hori ongi begiratzea eta analizionak egitea eta gozatzea egiten dugunarekin eta bar, asko izatea baino, eske, esatuzuna zenbakiarekin gaude obsesionatuta eta hori da oso kapitalismoaren sintoma bat, ez? Behar dugula zenbaki handiak eta gerozta gehiago eta handitu eta hazi eta, bizi, tio. Behar dugu bizi. Bai, eta askotan txikitasun hortan beste esentzioa dakaela gauzake bai, ez? Ja hartze guenian beste tamaina bat, batzutan ez dago hain zure esku, eta zerbait txikia danean, askotan elkarrekiko gertutasun hori ulerkorra egoera berdinagoak sortzeia, eta hor beste gauza batzuk sortzeia, eta bai, askotan jarri berdeu, eta gu batzutan kutsatzea baita ere horrekin, beti hori, kantidade aibeira, edo ez eske lortu berdeu hau, edo hori, eta
Bai. Batzutan importantia horratze egitea. Hor, nik esaten dut mikro eta makro, osea, junbar da txikira eta junbar da ondira baitare, zen bestelago arriskua baitare nei horrek emateit beldurra ondia, osea, oso ados nago, intzak esan duenakin, baina egia emateitela beldurra txikian gelditzeak ere. Eta hoi ere ez da. Osea, egia da, ni pertsonalki erosago sentitzen naizela, giro txikian nahi balen bazu, baina egia nire hizkuntzarentzako ez dela nahi txikitasuna bakarrik. Handitasuna ere hartu behar da. Bai. Hemen daude esaten total ados sugoik dionarekin, hori dagakoa behar dugu bizi, euskaraz bizi, gure txikitasunetik eta egunerokotasunetik. Eta zenbakien, hau esaten du Arkakusok, eta zenbakien kontuarekin zer esan sare sozialetan eta plataforma hauetan. Efectivamente, amiga. Ezin dugu alderatu gaztelera hitz egiten dutenekin. Ia bakarrik iztun kopuruagatik, bai. Bai. Osea, ja, iztun kopuruagatik ja mugatzen geha pila bat. Orduan, ezin da konparazioetan. Nik askotan esaten deten gauza bada. Zuk egiten badezu YouTubeko kanal bat euskeraz, oso zaila da petatzea. Oso zaila da petatzea azteko, porque egun batean hasi nintzen kontu tontoak egiten. Igual egin behar dezu, igual jarri behar dizu euskaldun guztiak, euskeraz dakiten guztiak, ikusten bideo berdin bat, eta igual ez da horrela, ez du petatzen. Edo ez da iristen, seguntzetzen bat, claro, osea, orduan irreala da. Hori ez da gure gerra. Nik uste dut klabea dela, alik eta euskaldun gehien jartzea, euskaraz sortzen, hau da, euskaraz sortzen duten euskaldunek alik eta gehien euskaraz sortzea, ez? Eta petatzeko neurri hori izan behar da eskala hortakoa, ez? Osea, ez da gina, esan, 1000 ikusentzule euskarazko zuzeneko batean da petatzea. Eta horrela bizi behar dugu, ez? Ingelesez, 1.000.000 bat izango balitz bezala, edo 1.000.000 bat baina gehiago, osea, 100.000.000 izango balitz bezala. Osea, proportzio hortan baloratu behar dugula, eta osea, objetiboki egia da, 1.000.000 edo 100.000.000 askoz gehiago da 1.000 baino, baina subjetiboki, ez, ze ekarpen egiten diz, osea, askoz ekarpen interesgarriago iruditzen zait, zure komunitatea indartzea, zure hizkuntza indartzea, gustatzen zaizun hortatik egitea, eta nik uste dut hori, osea, pentsamendu hori edo ikuspegi hori indartu behar dugula eta bultzatu behar dugula euskal sortzaileen artean eta Euskal Herriko oraindik euskal ez diren sortzaileen artean, ez? Iruñek esaten du, bueno, Arkakusok esaten du sortzen eta kontsumitzen. Hori egia da, daukagu arazo bat, dauzkagu sortzaile gehiago kontsumitzaile baino, hori da fenomeno bastante kuriosa, egia esan, batek pentsatuko luke jendeari gustatzen zaiola olea egotea, ez bideak egiten egotea, baina pues, dago jende gehiago bideak egiten ikusten baino. Bai, eta esaten du Jokinek, kaletan bezala euskara hegemoniko bilakatu behar da eta hortarako komunitateak indartu eta hiztunak aktibatu behar ditugu. Egiten baino esaten errazagoa da ere. Bai, hori, bueno, beti izan da. Baina beti izan da gure desafia, ez? Hori. Nik askotan esaten dut, ni naiz lasartekoa. Eta lasarte, bueno, ez dakit, ezagutzen duzu euskararen maratoia? Bueno, euskararen maratoia fenomeno bat, oin dela urte asko sortu zena eta 4 urtero egiten da, eta da, zan 40 orduz euskaraz, nire herria da Erdalduna. Da, 40 orduz euskaraz. Eta hasi zanean, arduratu zian, zeude, egoten da 8 bat, egoten dela denbora guztian zehar, vale? 40 ordutan. Bueno, pues, ez ekiten euskeraz, ondo. Osea, ez ekiten euskeraz, ondo. Eta santzuten, venga, ba. Eta gugea horren seme-alabak. Osea, ni jaio nintzen, lehengo maratoia, baino pixka berandoago, uste. Edo pixka lehenago ez dakit. Eta hori. Eta orduan, gugea horren seme-alabak. Gugea seme-alabak pertsona batzunak esan zutena determinazio daukagu eta gure herria euskaldunduko dugu. Eta egin ingo dugu, naiz da guztia kontra eduki. Orduan, ni sentitzen naiz oso influitua, horrek oso, ez, horren eragina oso nabarmena sentitzen dut nigan. Dalako txikitatik ikusietena. Eta irutzen zaitu eragin bastante, eragin nona.
Bai, horrazkenean urte luzetan zer kriston borroka inda euskaran alde, eta askotan gero hor egon da, bueno, pixkat lasaitze horretan, da baita ere diskurso horietan, ondo gauden zea horretan, ez ezer, kontzientzia hartzeko baitaren nondik gatozen, zelan indan, horre onda utxune bat nik uste zenbait lekutan. Eta ni gainez, atrebituko nintzak esatea, ni Getaian bizi naiz, eta arnasgunetan bada hola baita ere kontzientzia galera haundi hori, adibidez, esparru erdaldunagotan, euskera zaidana askotan kontzientzia politiko horretatik da, erabaki politiko bat da, eta arnasgunetan askotan joeraz, inertziaz zabiltza euskeraz, baina eske joera edo inertzia berdinakin igual pasatzea bestaldea. Orduan, bueno, honekin esan nahi detena, toki bakoitzian egoera oso desberdinak diala, eta euskeran aldeko borroka horiek aktibatzeko modu desberdinak bilatu berko jala leku batian edo, lasarte batian edo betai batian. Bai, nik uste oso emozionante dela ikustea Beskoitzeni. Bizkarsoro pelikula, eta ikustea ez, hori, 70, 80 garren hamarkadako ikastola horiek sortu zituzten hori guraso horiek ez, hasian ziela 4, ero noraino iritsi diren ez, zer lortu duten konstantziarekin eta borrokarekin. Eta nik uste hori oso interesgarria dela ez, ikustea inspirazio hori hartzea eta ikustea hori nola denborarekin izan daiteken olatu bat. Olatu guztiak hasten direla oso txikitik. Eta horregatik esatut haundira jokatzea oso importantea dela baita ere, baina haundira jokatzeko txikia indartu behar dela eta garen hori sendo eduki behar dugula. Eta kontzientzia izan behar garela dugun egoeraz. Ze ez badugu kontzientzia hori hartzen, ez bagara gure artean ongi saretzen, ongi indartzen eta ongi alduntzen, oso zaila izango dugula partida handi hori jokatzea. Hemen, esaten du Arkakusok, eneko maite zaitut, nik zu ere Arkakuso, ia elkarrizketa guztietan Euskararen maratoia ipatzen duzu. Iruditzu nidakian bat Nafar ikurren eta Nafarrarekin zerikusia duten gauza guztiekin inposaketa egiten. Ez daki zein eta zari zean Arkakuso, ni idea. Guzti zintzarekin, bai total lintza, nigo horatzen dut uniko garaian zela oso graziosoa ikustea nortzu genbiltzan Euskara taldean topera. Askotan gertatzen da eraberen arrasogunetako jendea horietatik ateratzean errezago aldatzen dutela erdarara. Nik hemen esan dunarekin nortzu genbiltzan Euskara taldean nik hori nabarituet baitare eta graziasko egin dit edukizorkuntzan dago jende pila bat erdalgunetakoa. Ta, ez dakit zergatik, baina, porque hau da pixka bat ezberdinagoa, baina erdalgunetako jendea dago asko, eta atentzioa ditzen du. Horrek. Bai. Hemen nik plantatu behar nun beste gauza bat da, eta honek sarearekin dauka zer ikusia, sarean adibidez ekintza super iraultzaile bat, oso super. Egintza interesgarri bat, vale? Igual superiraultzailea gehiago izatea. Baina, egintza interesgarri bat egin dezakeguna eta gu bakarrik egin dezakeguna da mundu Euskal Herritik begiratzea. Osa, eske da oso gauza tontoa eta obvioa, baina eske ez balin badugu gu begiratzen zeine begiratuko da Euskal Herritik. Zeine kontatuko du mundua Euskal Herritik. Neri txirriatzen zian pila bat, egontzan garai bat, Espainiar selekzio ezberdinek garaipenak eta zituztela, eta batek idatzizun Twitterren, eske nere lagunaren seme alabak dijoaz Espainiar selekzioarekin. Ta zuk esaten duzu, bale, sarean zer egiten dute? Zer ikusten dute? Ze balore bultzatzen dituzte? Ze naziotasun kontzeptu bultzatzen dute? Claro. Sortu behar dira referenteak alde guzitan, eta agian sarean hori da gauza pendientea agona,
igual mundu errealean, nahi balin bazue, gauza horiek argiago daude, edo behintzat daude referente batzuk, ez berdin ikusiko dutenak, baino hori sarean dago kriston utxunea zentzu horretan. Eta horregatik gustatzen zaineri horrelako gauzak egitea baitare. Azkenean hau hori dalako baitare, ez da hori bakarrik, baina hori baitare da, ez? Euskal Herriko begirada ematea euskaratik eta Euskal Herritik munduari. Daudenei ikusten, bale? Eskerrik asko. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta esaten du Barkakusok horrekin erlazioa duta, horregatik lo más da sumoa euskaraz ikustea, porque dago kanal bat diala ondarrutar batzuk sumoa retransmititze dutela euskaraz. Ondarrutarrez. Eta esaten du Jokinek, bai, horregatik eduki sortzaileo komunikatuan azpimarratu dugu euskara ez ezik Euskal Herria ardatz izateko konpromisoa. Bai, efectivamente, hortara nindoan, Jokin hortara nindoan. Bai, iruditzen zait oso garrantzitsua dela eta dela aportazio bat egin dezakeguna pues eduki sortzaileok, ez? Sarean ere, porque sareak dauka olako gauza difuso bat, neri esaten diate askotan, bueno, TikToken ikusten dut askotan komentarioa aquí se habla español. Barkatu TikToken naho, zuzeintzea esateko neri aquí se habla español. Hemen itzen goan igo amate itena. Ez? Eta kontzeptu eta esaten du Barkakuso, komunikatu elegantea geratu zaigu, bai. Komunikatu elegantea geratu zaigu. Pues hori. Kriston gogoa ikusteko, irakurtzeko. Hori. Eskertzen da. Bai, aizeazte sortzen hori intriga bat, zati batzuk ematen. Sartu genituen orduak komunikatua presatzen. Ba hori. Ba, iruditzen zait dela oso aportazio garrantzitsu bat, porque orain arte sarea abandonatuta egon da nazio ikuspegitik eta hizkuntza ikuspegitik, bueno, orain arte. Orain dela urte batzuk arte, baina esan nahi dut, ez dela gai bat gehiagir jorratu dana, eta hor dago gabezi bat, ez dalako indarrik egin, eta nazio ikuspegia dago en la ruina, eta hizkuntza baitare. Osea, TikTok da salvajada bat. Osea, nik ikusten dut jendea denbora guztian hizkuntza gutxituak gutxiesten libreki. Bakizu, porque kalean agian penalizatu daiteke hori. Bueno, segun nun eta segun zein, bale? Baina erresagoa da penalizatzea edo juntzaitezke eta markajea egin aldi dozu, porque batzutan markajea egin behar da. Baina sarean zailagoa da hori. Eta orduan daude diskurso pila bat, eta hori gelditu behar dira. Porque ze hori daukate eragina egunerokotasunean, jende pila baten gan, eta orduan zuk sortu behar dituzu, edo gelditu behar dituzu, edo sortu behar dituzu diskurso alternatiboak, esaten hori gezurra da. Hori gezurra da, eta esango izut zergatik. Eta hori iruditzen zaidala, pues gure egin beharretako bat. Bai, eta ez bakarrik hori gezurra da, baizik eta zein den gure egia, ez? Osea, ze askotan baita ere politikoki ere, osea, bueno, maila sozialean, maila politikoan ikusten dugu gure burua, gure kontrakoen argudioak ezurtatzen, erantzuten, ez garela inposatzaileak, ez da. Besten markoan, ez? Hori da, besten marko hori erantzuten, eta azkenan izan marko hori elikatzen. Orduan, gu sortu behar duguna da gurea, eta gure egia, gure bizipenetatik, gure beharretatik eta gure komunitatearen errealitate hori ikustetik. Eta horregatik behar dugu trinkotu. Horregatik izatu dugu dela oso garrantzitsua, bai, zabaltzea bai, baina trinkotzea gure komunitatea. Ze ez badugu gure komunitatea trinkotzen, gure artean sareak sortzen, gure eguneroko bizitzan sare euskaldunak, sare euskaldunetan egoten, joango gara pizkanaka asimilatzen globalizazioa, asimilatzen estatuek jartzen dizkiguten marko mentalak, eta orduan, gure marko mentalak indartu behar ditugu, eta hori egiten da gure arteko sareak sortzen. Arkakusok esan du gauza bat, atentzia ditu itela, eta nik ere ez neukan buruan momentu honetan, baina negia asko ematzen ditela, eta TikToken ikusten da euskararen fetichismoa. En euskera ezakizer, se dice ezakizer. Barkatu, baina asko enerbatzen nago horrek. Bai.
Dago, sare sozialetan, dago oso fenomeno kurioso bat, dela euskara gazteleraz bizitza. Osea, euskara euskara gazteleraz hitz egiten dutenen aprobazioaren neske hitz egitea, baino ez zure kabuz edo zure hizkuntza delako edo nizterakit zure bizitza kontatu nahi dezulako. Baizik eta aprobazio bila, ez? Eta hori da oso dinamika zaila eta gainera claro, zuk ikusten balin bazu denbora guztian edukia gazteleraz edo inglesez edo frantsesez, da oso zaila horri buelta ematea. Ikusi behar da, lortu behar da, leku guztitan jende guztiak ikusgarri izatea jende euskaraz bizitzen, eski ez da gehiago, da jende euskaraz bizitzen, tal cual. Euskaraz bizitzen, euskaraz pentsatzen, euskaraz sentitzen. Bai, askotan ez da hori ikusten da, ez da ikusarazten, ez? Euskaraz bizi gehala, asko eta asko, eta nahi deula. Eta, bai, jendeak usteu, hori zuk esan dezuna, balio dula, ez dakit, poesia horiek sortzeko, eta listo, baina ez gu euskaraz bizi geha, eta euskaraz bizi nahi dugu, gure egunerokotasunean edo zertako. Eta, karo, garrantzitsua dela hori zabaltzia. Eta pixkat zuek proposatzen dezuenarekin lotuta, euskaraz bizi nahi dugula eta baimenik eskatu gabe, ez? Osea, euskaraz bizi nahi dugula, euskaraz bizi gehalako, eta jazta, osea, inorri baimenik eskatu gabe, inorren oniritzirik behar gabe. Pixka bat, ez? Arrotze kontzeptuarekin lotzen saiatzen edo? Bai, eske guztiz, batzuk zatute, euskara altxorra, eta bai, bada, baina ez da hori bakarrik. Batzuk zatute, euskara, beste idazin hizkuntza bezala, tresna, bai, hori ere bada, baina ez da hori bakarrik. Eta da, guzti hori, eta da gure identitatean parte, da gu nola garen munduan, eta guzti horrek ematen digu eskubidea gure hizkuntzan bizitzeko eta punto. Eta hor, esaten dutez, mugimendu feministatik baita ere, gure burua justifikatu beharra eta beste horri azaldu beharra gure existentzia edo gure zilegitasuna badela sintoma bat, ez, gure zapalkuntzarena, eta guztiz. Eta momentu honetan euskalgintzan ikusten ari gara hori oso modu argian, ez? Ari garela denbora guztian pentsatzen nola erakarri erdaldunak, eta gure eskubideak exigitzea ere batzutan ez da oso eraginkorra, ze, horrek eragingo du erdaldunak ez etorri nahi izatea gurera, ez dugu politizatu behar euskaraz, politizatzen baldin badugu, ari gara jende bat kanpoan uzten. Eske gu gara garena, gure kontran daude indar politikoak, eta indar politikoien kontra baita ere gure burua defendatu behar dugu. Eta hor nik uste dut baita ere jarrera hori, ez, jarrera desobediente hori dela oso garrantzitsua. Besterik gabe, euskaraz bizitzen saiatzen gara, eta traba hauek topatzen ditugu. Eta traba horiek sortarazten dituztenak, seinalatu behar ditugu. Zuk ez diguzu uzten gure hizkuntzan bizitzen hemen. Eta sareari dagokionez, nik uste dut oso garrantzitsua dela, historikoki ez, Euskal Herrian hitz egin da baita Espainiar eta Frantziar estatuek, sortzen duten markoaz, sortzen dituzten legeetaz, derrigortzen gaituzte erderak jakitera eta erabiltzera, baina globalizazioak ekartzen du baita ere beste egoera bat, dela kapitalismoaren eskutik, pixkat oianeko legea eta hizkuntza hegemonikoak dira askoz ere errentagarriagoak, askoz ere follow, like, diru, horren ondorioz monetizazio potenteagoak ekartzen ditu, eta horrek azeleratzen du hizkuntza gutxituen heriotza. Bi astetik behin hiltzen dute hizkuntza bat, desagertarazten dituzte komunitateak, baita ere oso lotuta krisi ekologikoaren inguruan, eske dago dena super lotuta. Orduan, nik uste dut baita ere lortu behar ditugula sareak, ez, euskaldunok
mugimendu feministarekin, langileen mugimenduekin, mugimendu ekologistarekin, ze denok azken finean aldarrikatzen duguna da berdina. Bizitza bizigarriak, eta bizitza bizigarria dira ardatz guzti horietan, ez? Eta, hor asmatu behar dugu, pixkat aliantza horiek lantzen eta indartzen, baina azkenan sistema dugu kontran, eta horren aurrean antolatu behar gara. Hor gelditua klipa, hemen esan du Jokinek gauza bat bastante interesgarria, da eduki sortzaileak utzi beharko genioke erantzutari zergatik euskaraz. Eta nik honi gehituko nioke gauza bat. TikToken askotan gertatzen da, esate izuela, ¿me lo puedes traducir? Ez. Ya está. Ez da zuretzako. Ez da borde izateagatik, ez da zuretzako igual. Igual euskara ez egin dut beste publiko batentzako dalako. Baina ez da, tio. Eta dago jende pila bat, nahi horrek asko kabratzait, eta benetan, eske blokatu ingo nuke jende guzti hori, jartzen zaizula, baimenik eskatu gabe itzultzen, eta eske ez itzuli, nik igual ez den nahi itzultzea. Hori iruditzen zait oso. Eta baitare da, ez? Gazteleraz edo hizkuntza jakin batean bizianak dauka eskubidea guztia zenteratzeko, baina zuk ez daukaz eskubidea zure medikoaren gana juteko eta medikoak euskara sartatzeko. A ber, ez. Hor, niri horrek abratzeit asko. Bai, edo sortzaile erdaldun baten gana joan eta itzuli euskarara mesedez. Bai. Aldrebezko ariketa egin, bai. Hori, ojo, hori izango zantalka ekintza bezala guapo egongo zen, Bai. Ekintza bezala guapo egongo zen. Bai. Esaten du Arkakusok, horra adibidez, niretza supermotibantea iruditzen zaizkit, baudela pare bat sortzaile euskara superbikainan aritu ez, baina euskara hitz egiteko ohitura eta hobetzeko euskaratik harremantzeko sortu dituztela proiektuak sarean. Adibidez, maketo irratikoak edo ametxin TikToken, ametxin birekin TikToken. Bai, nire ere hori asko gustatzen zaite egia esan. A ber, hemen daude superrados Sugoirekin, eta bira, eta Jokinek esaten du basiko naiz, arrotze astean egingo dut, pentsatzen dut esatearena erdal sortzailei jartzeko euskeraz. Erantzunak pasatzia. Esaten du, eta oso potentea, bereziki euskaldunak direnei, baina gaztelera sortzen duten horiei. Ojo. Hor badago, bueno, ez dakit konfrontazioa, baina badago, ez? Zergatik sortzen duzu, bai, gustatzen zait. Bira, hemen sortu da ideia berri bat arrotza esterako. Bai, azkenan da pixkat diglosia berbi. Niretzako sarea da diglosia berbi. Ze kalean, ez? Badakizu jendearen Iruña batean, nahi ez, ni Iruñan bizi naiz. Badakizu kalean 80% batek edo gehiagok ez zaituela ulertuko euskaraz aritzen bazara. Orduan, euskaraz aritzea bada super anti-buen rollo. Rollo ona nahi dugu, ez? Orokorrean, nahi dugu ongi bizi besteekin. Baina euskaraz aritza da rollo onaren kontrako ekintza bat. Eta da, zure barne rollo onaren alde, baina zure harremanen rollo onaren kontra. Eta, karo, sarean da hori berbi. Ze euskal komunitatea sare zabal hortan proportzioan da asko ere txikiagoa. Orduan, karo, nik uste dut ahaztu behar dugula gure onerako mundu guztiarekin ongi rollo ona eta mundu guztiarekin harremantzearen obsesio hori. Mundu guztiarekin ez gara ongi moldatuko. Eta punto. Guk zer behar dugu ongi bizitzeko? Hori da galdera, ez? Ongi bizitzeko behar dugu harreman on batzuk izan, ingurukekin ongi egon, eta badakigu hortarako trabak ditugula, linguistikoki eta beste arlo askotan. Baina, bueno, obsesio hori de mundu guztiarekin ongi moldatu, alik eta jarraitzaile gehien izan, alik eta influentzia gehien izan, da
superlogika kapitalista, eramaten gaituela pentsatzea denbora guztian aspirazio altuagoetan, eta eske kendu behar dugu, deseraiki behar dugu logika hori, nik uste. Nik hemen, esango dut gauza bat, agian interesgarrian agian ez, baina bizipen pertsonala da, ni, ez dakit, ni hasi nintzen antolatzen, ez dakit, 14 urterekin, 15 urterekin, horrelako zerbait, eta bizitza guztian zehar antolatu naiz, eremu ezberdinetan. Orduan, eukiet oso, ni antolatu naizen eremutan, konfrontaziorako joera egonda edo, bueno, pues, ezakita, gauzak antolatu, batzutan mobidak egon, eta bar, osea, gauzak esan behar izan diren, eta ez jende guztiri guai iruditu. Vale. Horian nire kultura, digamos, nire backgrounda. Orain dela urte batzuk, desgaitasuna deklaratu ziaten, eta ordun hasi nintzen munduan bestela kokatzen. Desgaitasunak sozialki uzten nindulako beste edo psikologikoki ezakit, uzten nindulako beste modu batean jendartean. Eta ordutik ona, nabarituet orkeston aldaketa. Nabarituet konfliktoa adibidez, saiatzen naizela askotan ekiditen, desgaitasunak sortzen ditena psikologikoki, osea, arraroa eta ezberdina izatearen rollo amplifikatu hori, osea, pixka bat ez, zuia bazean nahiko arraroa ez jarri zea gehiago, ez? Eta orduan, ordutik ona, eduki sorkuntzara pasatu nintzen, porque esan nun, bueno, da modu bat, berdina egiteko, baino konfliktoa saiesten. Hemen egin dezakezulako tutorial bat egiten, egin dezakezulako elkarrizeta bat egiten, aportazio bat, baino ez dago konflikto hori, ez? Eta orainago pixka bat, konfliktoarekin berraizkietzen bezala. Baino egia da, konfliktoarekin, osea, ulertzen da esan egiten, ez? Talka egitearen aukerarekin. Aurrez aurreko hori bai. Bai. Baino egia da, baudela, ninen honean lanean leku batean, lehengo euskaraldian, zegoen jende ezekin azertzen euskaraldia, Donostin. Ezekin zertan euskaraldia. Nintzen euskaldun gutxitako bat. Eta gainera desgaitua. Zan como, dejate, ni hemen enaiz hartuko jendeakin konfrontatzen. Orduan, hori da ere gauza bat igual, askotan ez dena kontuan hartzen, eta nik ezakit nola egin behar dan, oza, ez nago esaten, ez da ni konfliktoa behar, hain naizena esaten da, birpentsatu behar dala nola egin, violentzia horiek pertsona batzui, pertsona batzuk violentziaren aurrean daudela leku auskorrago batean, ez dakitu lertzen zaiten. Claro, bai, eta eske horregatik. Koltxoi moduan, ez babes hori sentitzeko, ez gertatzeko egora, ez esateko, bira, nik ja nahiko daukat, eta orduan pues, onartukoet, naiz eta mierda bat izan, ez? Claro, eske horregatik bardu koltxoi hori, eta koltxoi hori da sarea. Hori da antolatzea. Ze, zu, baldin baduzu sare bat ulertzen zaituena, eta egoera berdinean dagoena, eta incluso beraiekin batera konflikto hori batera, ez? Afrontatzen duzuna, pues eske askoz hobe aurre egingo diozu, askoz hobe amortiguatuko duzu konflikto horren edo gatazka egoera horren ondorioz jasandakoa, ez? Tipo, ostia, mindu dit honek, egoera honek, atera naiz jodituta, baina, bueno, gero duzu hor, zure jendea, pues, babesteko. Ba, eta horra diez feminismoak ere ala da, ez? Eraso baten aurrian de, azkenean, bat egite zaion eraso bat kolektiboki ulertzean gauza bada, eraso kolektiboa bada, ez da individualki zuri edo zugoiri hone egite eguna baizik eta euskaldun hori. Eta hori dator hortikan, saretzetik. Eta arrotza estan indartuko dugu ideia hori. Osea, bati epaitzen gaituzte, epaitzen gaituzte guztioi. Eta fasismoarekin inkluso euskaldunetatik haratago, ez? Osea,
Euskaldunon kontrako oldarraldia da, oldarraldi profasista bat, ideia fasistak indartzen ditun oldarraldi bat. Eta ezkertiar ikuspegitik, feminismoaren ikuspegitik, eta hainbat ikuspegitatik ere, interpelatu barko lukete, ez, bere burua jende asko, ez, orain gurekin bat egiten ez duena, eta inkluso oldarraldi horren eragile dienekin, ez, Comisiones Obreras batek jartzen ditu epaitegietan errekurtsoak, eta, ez, euskara eskakizunen kontra, ez da zer, eta azkenan horrek indartzen du ultraeskuina beste modu batera, ultraeskuina dago horrela, dago, niretzako daude bi ideia, bat da, aberrazio bada, barkatuko nazu, zuek esan badakita osa dutela, baina aberrazio bada, euskararen ez ezagutza bermatzen duten hezkuntza sistemak egotea, ez, hori azteko, porque hori egiten baldin badezu, desberdintasun egoera bat ari izea sortzen, ez dagolako berdin bermatua, gazteleraz edo euskaraz egin alizatea bizitza, orduan, ez? Eta gero, bigarrena, egia zen, orain nago irakurtzen, urkiztu katera du liburu bat orain ETB-ri buruz, eta nago irakurtzen, uste torri zantzala. Eta gauza bat irakurtzen, oso loka iruditu zitzeana, eta nire buruko txip bat aldarazi duna. Eta da, nik ETB-bi beti kontxeratuet, munduko gauzatxar guztien jatorria, baina liburu honek esaten du beste gauza bat, orain arte, ez guzti irakurri, baina esaten du ETB-bi egotea izan zela modu bat bermatzeko euskarazko telebista egotea, bestela elitzatekelako egongo euskarazko telebistarik, bestela elebiduna izango zela, alegia. ETB gabe, ETB bat etzala izango euskaraz, izango zela elebiduna. Eta horrek egia esan, nire betiko mito bat destruitu dit, eta orain birpentsatu beharret horren inguruan, baino. Hizkuntza sistema ezberdinak egotea Euskal Herri guztian zehar, eta euskara ez bermatzea, euskararen ezagutza ez bermatzea, eta gero egotea komunikabideetan, komunikabide publikoak erdara sustatzen, bastante problematikoa iruditzen zait, euskaraz bizi nahi badago. Jokinek esaten du tira, ETB bizutera, venga, vale. Hombre, berez sorreran etzan ETB gerora sortu zan, ez? Pare bat urte, hiru bat urte gerora. ETB bat kriston audientziak zituen bere lehenengo urteetan, Eta ETB-en sorrerarekin jetxi zen Euskaldunak bereziki pasaziolako ETB ikusten. ETB ikusten duen jendearen perfila da, euskara ulertzen duen jendearen perfila euneko haundi enean. Zagiten euneko 80, baina burrada bat. Orduan, ETB argi dago dela erdalduntzeko makineria bat, eta baina indartuko balu Euskal Herriko ikuspegia, eta indartuko balu euskalduntzea, ez? Imaginatu, bultzatzen dute euskaren ezagutza, euskal kulturen ezagutza, baina eske ez da, ETB-bin euskara eta Euskal Herria da, folklorea da museo bat, eta da, guztiz ikuspegi espainiarra, hor badago audio bat bikaina dena, nola da, ez zaizaterako. Badago audio bat bikaina dena, azaltzen da oso ongi, ETB-bik bultzatzen duen ikuspegi asimilatua, ez? Eta esaten du, Espainia balitz bezala mundua, ez? Munduari ireki behar garelakoan, irekitzen gara Espainiari, ez? Eta ez munduari. Maialen Lujambioarena, Jesus, ez zitzen antzatzen Maialen Lujambio. Bai, bada hor, bai, akordatzen ez. Neri atentzio ditzen zian, humorezko saioetan eta nola iparraldekoari estrangero esaten zioten. Hori da. Eta zan, como... Se baia semanita hola konbatian. Bai, eta txistea zan estrangeroa zala, eta nola izango zan norbait estrangeroa euskaraz hitz egin da, ni baino, hemengoagoa nola izango zan norbait
estrangero euskaraz hitz egin da, nik banitun 58.000 abizen euskaldun. A ber, tío. Eske dena gaizki. Literalmente dena gaizki. A ber, esaten du Jokinek, baina nek ezin dartu halko du Euskal Herriko ikuspegia gazteleratik sortutako ezer, obviamente, eta gainera arazoa ETBek talde Davide guztietara edatzen da. Bai eta Euskaldunetara ere. Gaztea entzutea besterik ez dugu egin behar. Hemen, Jokinek lehen, eske Dabil jotazu, esan du zerbait, ez dutena irakurriko, nik oso gogoan dut ezagun batekin izan nuen lehen elkarrizketa Messenger bidez. Ni erdaraz bizi nintzen eta hitz egin nionean erdaraz zera esan zian. Badakizu euskaraz? Ba, hitz egin nazu euskaraz edo ez hitz egin, oso fan. Hostia, oso ona. Bai, hori fitxatu erdeu, EH-erako. Eta gero esan du, LGBT espazioak askotan erdaldunak izan dira, ni bertan militatzen hasi nintzenean behintzat, hala sentitzen nuen. Bueno. Bai, hori da, oso tipikoa hor badago, iparraldeko neska nola da, boiera dena, joan zena iparralde, bere herritik Parisera eta gero itzuli zena, ez? Osea, joan zen Parisera bere boieratasuna. Itxero borda? Ez. Itxero borda kantzeko historia batzukan, baino nahien za. Bai, hori idazle, bai. Beste tipa da, ez nahiz gogoratzen. Koinzidentzako da nahiz desastre ikusten izate. Eta joan zen Parisera bere boieratasun hortatik, ez? Osea, horri bide emateko, eta Parisen sentitu zen arrotz, euskalduntasun horri bide zintziolako eman, ez? Eta itzuli zen berriz Ipar Euskal Herrira, eta bai, zait etorriko izena. Baina hori da fenomeno bat oso ohikoa, nik uste. Bueno, niri behintzat gertatu zait antzeko, osea, beste esparru batzutan, baina gertatu zait antzeko inonez sentitzea, ez, zure espazio propioan. Eta hori da oso gauza violentoa. Ja hor ere berriz datoz bueltan komunitateak. Azkenean komunitateak sortzen, egiten dituzu afinitatearen inguruko sareak sortu, zu sentituko zean aztu, ez? Zu sentituko zean aztu euskeraz, eta zu sentituko zean aztu, dana dalakoaren inguruan saretuta. Hori da super klabea. Bai. Ez que niri gustatzen zait Kaizeko karnabala. Osea, Kaizeko karnabala gustatzen zait, pues ya me dirás. Beti leku guztietan nahi sobran dago. Euskaldunen artean Kaizeko karnabala gustatzagatik eta Kaizeko karnabaleko zalen artean euskaldun naiztagatik. Es que ya nago. Bai. Bueno, ze joango gara izten, oso gustora gaude, baina bihar lan ideiaren bat, azken ideiaren bat daukazu bukatzeko, horrela nahiko zenukete bukatu zerbaitekin, deialdiren bat egin. Bueno, nik esango nuke, leheno aipatu dugu, ez? Azkenian ekintzara bideratzean egitasmoa dala, ekimen bat dala, eta hori, bizkat, bakoitzak bere ingurunean erreparatzia, zein behar dauden euskeran inguruan, eta bizkat behar horietatik abiatuta, aldarrikapen horiek egitea animatzia, eta hoxe, eta bestela baita ere, guk hastian zehar antolatu ditugun ekimen eta batzia, eta, bueno, nik hoxe esango nuke. Jakesarean gauden, daukazue traola bat eta elbide bat izan daiteke, bialtzeko gauzak, igual hori. Bai, traola da euskaraz eta harro, eta hori erabiltzea animatzen dugu edozein ekintza egiteunak, bai kalian, bai sarian. Eta gero teatako argazki, bideo eta bestelakoak, diseinua@eh.eus posta elektronikoa. Eta gero, guk baitare hortik zabalpena emango jo berta bidaldutako edukiai. Eta bai. Nik zerbait gehitzeko, esango nukena da, gaudela momentu kritiko batean, euskararen
eta hizkuntza gutxituen bizi berritzeari dagokionez. Eta nahi baldin badugu mundu bat non gure hizkuntzak aurrera egiten duen eta gure hizkuntzaz gain beste hizkuntza komunitate batzuek eta orokorran bizi forma ezberdinek aurrera egiten duten, ontasunetik, zintzotasunetik, zuzentasunetik ez dugula asko irabazteko, ze normalitateak irensten gaitu, eta behar dugu olatu bat, eta behar dugu indarmetaketa handi bat horren kontra egingo duena, joera destruktibo horren kontra egingo duena, eta hortarako behar dugu txispa. Eta txinparta sortzen da ekintzan, desobedientzian, eragiten eta aktibatzen. Ze bestela bagoaz errekan bera itxasoraino eta urre estankatuta dagoaz. Orduan, behar dugula kaina, eta hori behar dugula guk. Vale, nik nire aldetik esango dizuet, bueno, alde batetik eskerrik asko intzari eta zugoiri, mendikan pasatzagatikan, esplikatzea arrotza astearen inguruan hitz egitera, eta Euskal Herrian euskaraz buruz hitz egitera. Eta bestetik, ni oraindik egia esan gauza asko espero nituen lotzea, oraindik ez du gehiagi lotu, baina printzipioz nire kanalean arrotzastean egongo dira elkarrizketak momentuz mintza laguna ekimenari buruz hitz egiteko asmo daukat, eta baita ere zer non ikusi eta pantailak euskarazekin pantailetan dagoen euskararen egoraren inguruan, eta gero beste bi hitzaldi nabil saiatzen lotzen, baino oraingoz arrakasta gutxirekin, baina bueno, eskerra gauza gutxi ziela. Men esaten du Jokinek hau pazuek, eskerrik asko aurkezpenagatik, hizkuntza zapalkuntzen aurrean intsumisioa, euskaraz zaharro, eta Arkakusok esaten du, by the way, intzak badu oso pareta korporatiboa. Hola usten dugu, eskerrik asko, bai ikusten neontzatenei eta baitare zuei parte hartzagatik. Eta bai, mi esker zuei oso gustora. Bai. Hori da, egiten aizeazten lanare ezinbestekoa da hor sarian, así que... Kaletik eta saretik, hori, Euskal Herri Euskaldunera. Tope. Hori da. Hale ba, agur. Aio.